Zarauzko Arte eta Historia Museoak kultur irteera bat antolatu du uztailaren 18irako. Igartu beti baserria eta Zeraingo zerrategi hidraulikoa bizitatzeko. Ekintza hau udan garaiko prestatu den ekintza programen baitan aurkitzen da. Interesdunek euren izen ematea formalizatu ditzakete aldez aurretik 10 euro ordainduta autobusa, sarrerak eta bizita gidetuak ordaindu ahal izateko. Txangoa goizeko 11:30 aterako da Igartu beiti baserrirantz. Behin baserrira bizitatu ondoren, Zerainen bazkalduko da, arratsaldeko 4 aldera hasiko da udalerri honetan kokatua dagoen zerrategi hidraulikora egingo den bizita eta behin ura amaituta Zarautzera bueltatuko da. Arratsaldeko 6 inguruan aurreikuspen araberaz. Esan beharra dago, Igartu beiti 16 eta 17 mendetako egurrezko arkitekturaren adierazkeletako bat da eta Euskal baserriaren urrezko aroaren isla eraikuntza honek gure arbasoan bizimodu eta lan egiteko modura gerturatzen gaituet. Prentsatatuko dago sagarra, belarra, lehortzen jarraitutako larruazalak eta kearen usainak automatiko aukera ematen digu. Baserriko barnealdeak, sukaldeko ilunaratzea, garamatza eta baita ikuilura gure pausoek ganbarako egurrezko zoruan kraska egiten duten bitartean. Zeraingo zerrategi hidraulikoak bere aldetik udalerriko honetan kokatuta dagoen kultur parkean aurkitu daitezkeen ondorezko elementutako bat da. Tornua, eskuilua, zorrozteko harria, errota eta zutegia bezalako makina. Txango honetan parte hartzeko komenigarria da aldez aurretik lekua hartzea eta horretarako Zarauzko Arte eta Historia Museora joan daiteke edo bestela email bat bidali info@menoska.com edo deitu telefono honetara 943 832 52 81 telefonora.